baina errealitatea bestelakoa da, eta orain ikusi egin beharko da, gelditzen den azkan traka honetan, Errealak dauzkan konpromiso inguruan nola erantzuten den. Gaur momentuz, Mostarreko entrenatzailea berez baino urduriago dago. Pizka bat, mugatuko dugu, besteakin, baina honek ekartzen duena baita ere, presio handia, kaso honetan, jokalari horrentzako, iruditan dugun jokalari horrentzako, ez? Jonathanentzako, zergatikan, esan dute gainera, apustua, hau alima da, eta bestea, arrobian dagoen, datorren Inigo Rodríguezen apustua alima da, hauek presio handia dute momentu honetan. Hauek ja, amendikan aurre erakutzi beharko dute, benetan, horbegozo baino jokalari hobea direla apustua benetan hoi badima dira, ez? Nik uste dut presio punto handi bat, ez dakit berak ulertuko duen zer gertatu den hemen, irakurriko duen, ez? Hori ja beste puntua da, adartatik alasei hongo da, baina benetan, presio handia sortuko zaie, eta taldeari ere bai, puntu horretan. Bai, hala da. Sanseren aldeko falta adierazi du Victor Manuel González epaileak bat eta huts 10. minututik irabazten ari da Real Unión. Sailkapenean Alavesek 55 puntu ditu, Eibarrek ere 55. Rekreren gola bitartean, Rayo Vallecanoren aurka. Mirandes da hirugarrena sailkapenean 53 punturekin, beraz, Mirandesek liderra, 2 puntura du, eta 50 ditu Real Unionek, gaur irabaziko balu, 53kin Mirandes harrapatuko luke sailkapenean. Lehenengo postutik 2 puntura jarriko litzateke Miguel Solaren taldea. Eta orain dela ez asko, alde asko zera handiagoa zen, nola ari diren aldatzen gauzak, ez lehenengo 4 postuetan izenak ez dira aldatu, beti 4 talde hauek ibili dira, baina bai, liderrak 7 puntu bigarrenari, liderrak Eibar lider, Alaves lider, aldearekin, eta azkenean dena berdintzen da. Kontragasoan Real Unión azkenean baloia Toñori iritsi zaio, eta momentuz jendea galen gaur pozik, gustora, taldea azkar aurreratu delako markagailuan, irabazten ari delako, eta txaloak entzun ditugu erasoietan. Hala da bai, jendea gustora da, eta esan dezagun sarrera aldetik ere, berez baino jende geixiago etorri dela. Normalean jendea gerturatu ohi da, estadion galera, baina izaten dira zurigune batzuk, gaur egaletan daude, hutsa islatzen duten zuriguneak, eta orokorrean jende franko etorri da, gaurkonetan Gipuzkoako derbiaz gozatzera. Hor, ikusten ari gara azken erasorretan, azkenean Ozkoidik ezkerrarekin errematea egitea lortu du, oso behartuta, baloia Oterminen eskuetan amaitu da, Real Unión erasoan ezkergaletik Duran baloiarekin bi aurkari ditu aurrean, alare baloiarekin jarraitu nahi zuen falta, Rosek egin dio falta argia, Miguel Solaren taldeak aterako du, berriz ere Luismak aterako du Real Unionen aldeko falta. Paia ondo lasai, normalen hori txartela ateratzen da, falta da baloirik gabe egiten dio, hor rebote batean ateratzen da baloia ies egiten du, eta gero movimentuan falta egiten dio, eta atera du falta Real Unionek. Ateko sakia izango da hor defentsa lanetan Colinas Zebilen, baina baloia ikutzen azkena Real Unioneko jokalaria izan da. Ateko sakia beraz Sanseren alde, gaur beste partida bat jokatuko da, bigarren multzo honetan, bostetan, Peñaspor eta Lamuelak jokatuko duten partida, utxa orain Rosek, Goiko Kikutu alare baloia Toñori iritsi zaio. Beste partida guztiak bihar jokatuko dira, gaur bi besterik ez. Bihar Lezaman Atletik eta Eibar aurrez aurre izango dira. Barakaldok Zamoraren bisita izango du. Alaves Tartirera joango da Oviedoren aurka jokatzera. Lemoak ere Asturias aldean Sportingen zelaian jokatuko du. Logroñez Osasuna. Eta Mirandés Guijuelo izango dira beste partida. Falta Real Unionen alde berriro. Gabarain lurrera joan da. Eta txarteloria Jonathani atera dio epaileak. Bueno, orain guzti eta guzti,
Bai. Zelaia ondo dago, ureztatu indute baita ere pixka bat. Lehen erori tanta batzuek eta Zirimiri pixka dindu. Bai. Eta zelaia ondo dago, baloia oso ondo dijoa. Partidu irikia ikusten ari gera. Sansek alegintzen ari da atzetik jokatuta baloia ateratzen, eta Real Unión badaki goin gola eginda gero gainera horratzean ondo balima dago kontra Samina asko egin dezakela, eta Luismak atera du zuzenean Toñoren eskuetara. Realeko Sanseko atezainak motzean jokatu du Gaztainagarekin. Kadamuro, Inigo Martínez gaur aulkian. Castañeda. Kadamuro berriro baloiarekin. Beitia, Kerok. Moztu, gaur Kero berriro atzelari bezala. Eskuin egalean. Bardok baloia beste aldera, Gabarain iritsi da buruz baloia kanpora botatzeko txaloak. Berarentzat, albotik aterako du Sansek. Maten du, mendikan aurrea Sanse jabetuko dela baloia zortikan aurrea asmatzen duen jokoan. Eta Real Unión izango dela atzean kokatuko dena, kontra sora jokatuko duena. Eta nagusi bai, Sanse baina ikusiko du zenbat aukera sortzen duen. Baina nagusi izango da batez Real Unionek posotxo batzuk atzea egin duelako. Real Unión baloiarekin, Luismak atzera jokatu behar izan du, atzerago. Gaur ez dago La Cruz, Josu Iglesias, baloia duen jokalaria berriro amaikakoan, bere lekuan, Luisa jokatu du Goikotxaren bila, Kadamuro eta Goiko. Ruben Pardo, ezkerrez gora, Kerok moztu, Beitia, Alegrek eraman du baloia, falta, bi egin dizkio, Landeirari. Eta gero zeizaten danez, goleatzailea falta, eta baino lehenago gola. Bai. Real Unión gainera beti sufritzen du Brites dagoenean, edo dagoenean baino jokoan gutxi sartzen denean, ez da ikusten nundik mine egingo duen da nundik itorriko den gola. Eta 10. minuturako. 10. minutuan gola ikusi dugu, ja, ez? Bueno, holakoa da, ez? Gaurko komentarioa zen, zera, partidua bai, goleatzailea falta eta berzen egingo zen gola, Orbegozo eta Abrei falta zirela, aldetan. Ikusi dugu dagoeneko gol ederra gainera. Falta jortik eta zoragarria. Rubenek eskubira, hor da Arkaitz. Gabarainek bota du kanpora, alboko sakea. Eta golsortzaile honenetako ere aulkian da gaurkoan, Javi Alamo. Bai, Alamo ere aulkian. Romo eta Alamo aulkian utzi ditu solak. Ez dugu Real Unionetaz orain arte askorik hitz egin, nik gauza bat jarri nahi nizuen mai gainean, ondoren zuek horren inguruan eztabaida edo hitz egin dezazuten. Izan ere aipatu genuen, Real Unionek fitxaketa asko egin zituela neguan, baina bitxia da, gaurkoan 11 begiratzen hasi eta guztiak irailean presente zeuden jokalariak fitxaketa berriak, bai Bolaños eta bai Carlinos, aulkian daude. Hala da. Landeira zelaian da, baina bai, Bolaños eta Carlinos biak aulkian deialdi amaitzat. Sanse baloiarekin. Askotan gertatzen da, Ustetan, jokatzeko gartzitozu, ez? Eta gero ikusten duzu, bueno, etxekoak ere aurrera pauso bat egiten dutela, eta askotan gertatzen dena da, etortzen diren horiek, entrenamentuko garaian, kompetentzi gehiago eta intensia gehiago sartzen diotela, eta hor beste batzuk hasten direla baita, ere? Lehen zeudenak, hobeto. Hori da, kanpotik dator, kanpotik, nik ez dakit zergatikan, ez? Puntutxoa gehiago ematen du, normalean hori eman behartzen lehen dikan ere, baina, Berez. Baina, hasi egiten da taldea, eta Rosek utxe egin du berriro azkenean Naparrak ondo ikutu du, Kadamuro hori eman dio, Castañeda, kontrolarekin Beitiak eman dio, Beitiak atzera berriro. Kadamuro, luze. Ezkar eskudi. Errex, Zosaila bilatzea jokalari bat. Honek jotzen duen erraztasun horrekin. Beste bat aurkitzea, ezkar eskudi. Bai, biegin. Azkenean kendu egin diote oso zaila zen. Beste errun batek Ruben Garzia kendu dio, Otarminek urrundu Goikoren bila. Goiko eta Gaztañaga